Julen eta Ibai eta Julen gure azken gutar fitxajeak. Aterpetxera iritsi bezala, guk bakarrik ez, programakoak bakarrik ez noski, beren lagunek ere zenolako ongi etorria prestatu zieten. Bi pertsona berri dauzenez, jungoa zerutera bere behar den lekura, ezta? Hortarako, dakogu, Ibai eta Julen, Orion! Ona Ibai! Bikoitza jarri bazta, Azkara Orion! Zer uste? Ezin du ez zer ikusi, Aurrea. Kontuz behin, kaiatan bera goteko Diskoteka! Ya se digida kau gaur. Ongietorri bat esala ikusi dut. Grazioso izan da. Pizka bat dotxa horrein daukat, baina... Ongietorri hona, da pixkat, onde onda guztitzia. Ez da, intentzio txarrekin ez da izan, alrebes, uste. Gainera denak jungea, eta pena izan da gehiago ez dela sartu. Ni beste lau sartu, nahi? Denak sartu. Divertigarria. Bai, ni egingo nuke berbera, Bai, mutilo nahia, baina batzutan kabro xamarrak, baina, bueno, etorriko zailo buelta. Ospatik behar zen, da. Bukara hona, hostia. Gure sartuntzea azkenia. Eta ez dakit kontuatu zeaten, baina ni izango naiz Euskal Herriko neskai deseatu, nahi? Dutxa, lo, Davisan, tope. Tope, berrio! Gora, egibu, tabu, tarra, goztegurre! Gora, tarra! Hori da, gutzegoela preparatuta, ezta? Juliantxo! Dutxa daukagu platoan, dutxa aterpetxean. Bai, ikustet. Zeiru ditu han egin zizuten sorpresa hura? Gutxinez berua zeon, ez, hemen bezala. Esateuen ez, ahotza do, da bueno. Baina probatu berko dugu, ez? Probatuko dugu, egon lasai. Iritsiko da hortarako aukera ere. Haze kolpe hartu zuen bakarren batek, Aitor. Kriston hostia. Hasta txankleta kusko zitzaizkion. Atzeko zaurra ere nintzen, hasi nintzen honek bultzatzen, txankleta mierda batzuk egon da ziplo. Hau desko jonatzen, kabroia. Eta utzi zitzaizun txankleta? Bila txikit zaizkian, feru nintzen, da... Eskerrak ez nintzela joan. Momentu baten bakarren batek komentatzen du Euskal Herriko neskarik desiatuena, hola, zergatik. Hombre, galdetziare. Zainekin da, txurrukin da, Aitorekin dutxa, tia. Ba, imaginatu. Bate baino gehiago nahiko luke. Eta igual alderantziz ere? Bai.
Txurruta Aitor. Guti gabe. Aiuntan ezarete gehiagin bustiko, aterpetxan bezala, baina esan da gelditu da. Nakor eta Maia. Nik bakartuarian baten bat olatzen guztua sartuko sana dutxa. Esaiozu hilabete batzuk libre hartzeko bada ez bada. Eta hemen dutxatzia ikustea ere bai, Olat. Hemen dutxatzia ere bai. Bai, ez? Nik uste, baten bate bai, desiatzen da hola ere bai. Aber gogoekin gehatzea. Ze pentsatu zenuten, por cierto, Ibai, begiak estali zizkizuetenean? Usaitzen zen pixka bat, Bai. Bagenekin pixka... Zerbait ezea bazetorrela, ezta? Bai. Ezarezen batzuk, DJ Tirapu, biolina... DJ Tirapu eta biolina. Gaupa Tirapu, Gabon! Kaixo, Gabon guztioi.